aukera hona dauka, egia esan nik uste dut joku didaktikoa da, gainera, euskal kulturaren inguruan hainbat galdera eukina eta euskaren inguruan bai, berok modu bat da eurek euskal kultura honetan modu batean edo bestean murgiltzeko eta bide batez ere ikasteko. Joku honetan ikusten dugun edukia Sustarretatik ahora programatik aterata dago eta horretan azken batean adinekoen ondare kulturala eta etnografikoa batu izan genuen eta nolabait hori erabiltzeko modua eta eguneratzeko modua izan da Sustarluze txapelketa sortzea. Pentsetan dut horren arrakastaren errua behintzat ala erkatze hori, lotze hori. Joku ezberdinak direnez eta hor dagoenez horrenka hori hor lortu puntu gehien eta hori sartzen direla joku moduan eta horrek azkenean jokuak beti erakartzen dago, ez? Eta badauka sos-error barruan eta nik uste dut horretan euren arteko lehiakortasun horretan eurek oso gustora dauzela eta horrek erakartzen dute. Kaixo, ni Andrea naiz, 13 urte ditut, Arrigorriagan bizi naiz eta Arrigorriagako institutoko lehenengo han ikasten dut. Ni Unai naiz, 12 urte ditut, Arrigorriagan bizi naiz, Arrigorriagako institutuan ikasten dut eta lehenengo F klasekoa naiz. Sustarluze jokoan gehien gustatzen zaidana argazkiak asmatzearena da, divertigarria eta errezena iruditzen zaidalako. Kaixo, ni Eneko naiz, 13 urte ditut, Arrigorriagan bizi naiz eta Arrigorriagako institutuan ikasten dut. Ni Guillermo naiz, Arrigorriagan bizi naiz, Arrigorriagako institutuako lehenengo mailan nago eta 12 urte ditut. Nire gustatzen zaidan atela, nire bizi naiz basernean da, puntuako zernaz lortzen dituzulako. Kaixo, ni Unai naiz, 13 urte ditut eta Arrigorriagako lehenengo C taldean ikasten dut. Kaixo, ni Aiera naiz, 12 urte ditut eta Arrigorriagako ikastetxean ikasten dut lehenengo C klasean. Nire Sustarluze oso divertigarria iruditzen zait, lagunekin ondo pasatzen duzulako eta asko ikasten duzu. Kaixo, ni Markel Aizpuru naiz, 13 urte ditut eta Arrigorriagan bizi naiz eta Arrigorriaga institutuko lehenengo D klasera noa. Ni Irati naiz, 13 urte ditut, Arrigorriaga institutuan ikasten dut eta lehenengo den nago. Iaz, hartzen genituen ordenagailu txikiak eta bakoitza bere partidan jolasten zuen eta gero puntuazioak horri batean idazten genituen, baina aurten arbela digitalean egin dugu klase osoaren txapelketa bat eta orduan atera dira puntuazioa handiena dutenak. Arbela digitalean errezagoa izan da, ze denon artean izan aldugu adostu eta hobeago. Ikasleen aldetik oso harrera ona, egia esan behin planteatuta, ikasle guztiek sartu ziren, hor lehiaketan, oso gustora eta oso positibo izan da alde horretatik. Eta irakasleen aldetik irakasleek ikusten dute, bada modu bat, lehen saldu bat moduan, euskaren inguruan bestelako gauzak egiteako eta haren bide didaktiko bat edo jorratzeko. Hemendik aurrera espero dezagun horrela jarraitzea. Beti urtez urte saiatzen gara berrikuntzak sartzen, saiatzen gara gauza berriak egiten, saiatzen gara apurbet garai berrietara egokitzen. Eta hain zuzen horregatik pasatu gara joku interaktibo izatetik, app bat sortzera, horregatik saiatu gara joku apurbet gizarteratzen, panpina sortu dugu, hain zuzen horregatik, txapelketari beste izaeratxo bat emoteko, beste ikutu bat emoteko, eta hemendik aurrera ere bueltatxo batzuk emango dizkiogu jokuari eta ikusiko dugu zer egokitu daitekeen eta zer berritu daitekeen.